Salmo jartzeu horrian lau, eta salmotako liburun diferentzia. Hitza arak egiteko. Buen parko nago dago? ¿Diferente aquí? Unten elkarri txoko gandaude. Entonces salmo esto, ¿no? Vale. Jerusalem, olta ospa ezazu jauna, Zion goretzazu zure jainkoa, zure aten sarraiak indartu baititu, zure semeak zure barnean bedeinkatu zenditu. Hori ez nuevo hori bestia. Zarraiak indartu baititu, zure semeak zure barnean bedeinkatu ditu. Somebody
Koma. Vale, koma. Bueno, se lo trae bien. Si eran 319. 319, ¿sí? ¿Nola? Ez dagoela erroki. Egunon, jaunaren egunean, Eukaristia ospatzera etorri zeraten hoi. Gabon jaien barruan berriro ere jaunaren eguna ospatzeko elkartuta gaude. Belenen agertu zaigun Jesus aurrarengan gauza harrigarri bat gertatzen da. Jainkoagan zegoen hitza, gure artea etorri da. Gu Jainkoaren seme-alaba egiteko. Hauxe da, gaurko meza santuan hausnartuko dugun misterio pozgarria. Hasi dezagun bada Eukaristia hau zutik abestuaz igandean du sortarazia. Igandean du sortarazia Garzeruko atarria Igandean do maite zegina Munduko
Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Maria gandik jaiotako salbatzailea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Goretzia izan bedi jainkoa Jesukristo gure jaunaren aita, espirituaren ondasunez bedenkatu gaituena. Honela dio San Paulok lehenengo irakurgaian, goretzi nahi dugu bai irutasun santua elkarrekin aintza abestuaz. Aintza zeruetan jainkoari, Bakea lurrean gizonari. Eseri? Aitza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. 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 Egin dezagun otoitz. Jainko al guztidun beti erekoa, fededunen argia. Bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi dizdiratzu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Txiraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du. Bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goigoikoaren batzarrean bere haua irekitzen du.
eta haren indardunen aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratua izango da, eta santuen batzar osoak ospe emango dio. Aukeratuen taldeek goroizpena emango dizkiote, eta bedeinkatua izango da bedeinkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan. Ni sortu ninduenak etxola eraiki zidan, eta esan, Jakobenean bizi zaitez, eta Israel izan bedi zure ondare. Hasieran, gizaldiak baino lehenagotik sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amaierarik izango. Etxola santuan, haren aurrean egin dut zerbitzu, eta Zionen ipini dit bizitoki. Hiri santuan eman dit atseden, eta Jerusalenen dago nire agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, jaunaren ondarea, haren lurrean. Jaunak esana. San Paulo apostoluek Efesotarri. Bedeinkatua izan bedi jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita. Espirituaren eta guztietako bedeinkapenez, zeruan Kristogan bedeinkatu gaituena. Harengan aukeratu baigintuen mundua sortu baino lehen, bere aurrean maitasunez santu eta errugabe izan gaitezen. Aurrez, aukeratu gintuen bere seme alaba orde izateko. Jesukristoren bidez, bere nahiaren onberatasunez, bere seme maitarengan hain uragari eman digun graziaren aintzak bera gorezpenez bete desan. Horregatik, Jesus jaunagan duzuen sinistea eta santu guztienganako daukazuen maitasuna entzun da, etengabe ari naiz zuengatik eskerrak ematen. Nere oroitzetan zuetaz oroituz. Jesukristo gure jaunaren jaingoikoak, aintzaren aitak, eman desaiuzela jakinduriazko eta goi argizko espiritua. Bera ezagutzeko. Argi bitza zuen bihotzeko begiak, horrela jakin dezazuen, nolakoa den haren deiaren itxaropena. Nolakoak haren aintzaren aberastasunak. Berak, santuek oinordekotzan emanak. Jaunak esana. Zuti prestatzen gera, Evangelio Santo entzuteko, aleluia bezuaz.
espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aintza zure jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jangoikoarekin zen, eta jangoikoa zen hitza. Hitz hau hasieran jangoikoarekin zen, dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen benetako argia. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Beretarra etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jangoikoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jangoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragien egin zen, eta gure artean jarri zeuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Senideok, Eguberrietako jai hauek urtero bereziki bi mezu eskaintzen dizkigute. Urtero gure jaunak bi mezu hoiek entzunarazten dizkigu, beharrezkoak direlako, ez bakarrik egun hauetarako, baizik eta gure kristau bizitza osorako. Belengo estalpera hurbiltzerakoan, harridura sentitu beharko genuke, zirrada bat gure barrenean, gure bihotza ukitua sentitu beharko genuke. Akaso urte asko damazkigu, Eguberriak ospatzen eta ja, harritzeko eta jangoikoa gizon egin den misterio horren aurrean sentiberatasuna pizteko gaitasuna galdu egin dugu pixkat. Baina urtero berritu behar dugu gugan harridura hori sentitzeko ahalmena. Jainkoa gizon egin bai da. Eta hori ez da, edo zer gauzaren antzekoa. Historian gertatu den gauzarik bikainenetakoa, haundienetakoa, eta zer esan guretzako. Guretzako, kristauontzako, gertakizun haundienetakoa, jangoikoak egin duen misteriorik haundienetakoa. Nola ez sentitu harridura, nola ez sentitu bihotza zabaltzeko gogoa. Zeintzu dira bi mezu horiek? Bata, jangoikoa gure artean dagoela, gurekin dagoela. Bestea, jangoikoak maite gaituela.
Askotan entzun ditugu mezu hauek, ezta? Baina behin eta berriro berritu behar ditugu gure barrenean. Jainkoa gure ondoan dago, gurekin dago. Askotan urrun sentitzen dugu. Askotan naiz eta bera aita esan eta guk aita gurea deitu, umezurtz sentitzen gera mundu honetan. Han zeruko bere handitasunean galduta dagoen norbait da askotan guretzako jangoikoa. Estualdietan, nahigabean, sufrimenean, nun zaudezu jauna? Bakarrik, estalperik gabe sentitzen naiz. Egu berriak esaten digu ez dara horrela, jauna nerekin dagoela, nere haragia hartu duela, nerekin ibiltari dela, eta isiltasun horretan, nik naiz eta ez nabarmendu, jainkoak besarkatu egiten nauela, eta nere ondoan nerekin dijoala. Nola ez sentitu harridura eta baita ere eskerrona misterio honen aurrean. Jauna nerekin dago, esan urrunean, baizik eta ahaltzua mugatua eginda, nere muga guztiak bereganatu ditu, nerekin egon nahi duelako. Bigarren mezua, jainko haragi eginda, zergatik, jainkoak bere bizilekua gure artean jarri du, zertarako zergatik, maite gaituelako, maite nauelako. Aitak ez ditu ahazten bere seme alabak, ez ditu usten bakarrik bere eskuetatik sortutakoak, ahaltzua mugatua egin zen, guztiz handia txikia egin zen, hilezkorre dena hilkor egin zen. Nere gainetik dagoena nere parean jarri zen, zergatik maite nauelako. Zenide maiteok, egun hauetan, Belengo estalpera hurbiltzen geran bakoitzean, sentidezagula bai, gutako bakoitzak, Juan 23, Juan 23 aita santuak esaten zuen hori. Jainkoak maiten hau munduko pertsona bakarra banitz bezala. Bueno, baina hainbeste pobre eta hainbeste behartzu eta hainbeste negarrez mundu honetan, hirugarrengo munduan eta gerra dauden tokian eta ni bakarra banitz bezala maitatu? Bai, egia da. Nigatik egin zen gizon, ni maite nauelako, nere ondoan egon nahi duelako. Horrek ez du esan nahi besteen ondoan ez dagoenik, noski. Besteen ondoan dago, besteak maite ditu, nere ondoan dagoen bezala, ni maite nauen bezala. Ni maite nau bakarra banitz bezala. San Agustinek esaten zuen esaldi batekin amaitu nahi dut. Nahi aldezu iritsi jangoikoaren handitasunera, ikas ezazu haren txikitasuna. Bai? Misterio ikaragarria, misterio ulertu ezina, baina aur baten txikitasunean jangoikoak bere handitasun guztia agertzen digu. Akaso gure buruak ez, baina bai gure bihotzak ulertu dezake. Jainko handitasun hori, jainko handi hori, ez dago ez gure bihotzean sartu ezinik, izan ere
aur txiki bihurtu bai da, gurean, gure pertsonan, bere bizileku jartzeko. Poskarioz, aitor dezagun orain, Kristogan dugun fedea kredoa kantatuaz. Itzarengan zegoen bizia eta bizia gizakiaren argia zen, esaten zigun San Juanek evangelioan. Heriotzaren ilunpetan bizi diren guztia gogoan harturik, egin dezagun orain otoitz eta erregu. Eleizaren alde, hainbeste hitz utzen artean, bizia ematen duen hitza adierazi dezan, bere testigantzaz berri ona hotz eginez. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure herriaren alde, Jainkoak agertu digun maitasun horretan oinarriturik, aurrera pauso nabarmenak eman ditzagun bakezko eta justiziazko gizarte bat eratzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Nazio guztietan bakea nagusi dadin, eta herri guztiak egunetik egunera Kristoren jaiotzak mundura ekarri duen zenidetasun indarrez jabetu daitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure Kristau elkarteko familie guztiek asma dezatela beharzu eta gaixoengan Kristo bera onartzen eta zerbitzatzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria.
Andre Mariaren bitartez, gure artera zure semea bidali duzun jangoiko aita ona, entzun, onartu gure eskari xume hauek, baita ere gutako bakoitzak bere bihotzeko isiltasunean dituenak, eta bete gaitzazu zure semearen maitasunaren argiaz. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sagaratu itzazu jauna doai hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz. Honetan erakusten bai diguzu egiaren bidea, eta honetan agintzen zeruetako erreinuko bizia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, paunak dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santo, Santo, Hosanna,
santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturi berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure heriotza dugu aitortzen, zu jauna etorri Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta pistuera gogoratuaz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, gaur aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eraman ezazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eleiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan, jauna, orain dela urtebete, mundu honetatik zuregana eraman zenituen Raimundo Etxanit, Maria Pilar Erkizia eta Itziar Larrañaga zure zerbitzariak. Heriotzean zure semearekin bat egin ziren hauek, pistueran ere, berarekin bat izateko zoria izan dezatela. Era berean izan gogoan, jauna, pisteko itxaropenean joan diran gure senide, Maria Luisa Aizpuru, Victor Larrañaga, Flora Aramendi, Jose Antonio Odriozola, Manuela Gurrutxaga, Hilario Ezeiza, Rafael Azcue, Jose Urbieta, Maria Jesus Zubizarreta, Dionisio eta Margarita Errasti, Esperantza Carrera, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Antonio Urzelai,
Pedro Mari Aldalur, Mari Carmen Azkoitia, Brígida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Ucín, Patxi Garate, Guillermo Aldalur, Juanita Iraeta, Ana Francisca Aiertza eta bere senar Jose Manuel Landa, eta hildako gure senide eta adiskide guztiak, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok ere betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, San Juan Batailatzailearekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren gizon emakume guztiekin, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zegana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure aia, zerua bezala Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesukristo, gure salbatzailea, berriro noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, Andre Mariaren bitartez gure artera etorria, pakearen sortzaile, pakearen errege izatera. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei eta zure gogoa den bezala, emaiguzu pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesus, pakearen errege, bere pakea izan bedi guztiokin. Zabaldu dezagun gure artean Kristok ematen digun pakea.
Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, dezu munduko pekatua. Zutak. Una hemen jangoikoaren bildotza, una hemen jangoikoaren seme bakarra, Mariaren sabelean gizon egina, guretzako eskainia, gure alde gurutzean eskaintzeko, zoriontzua bazuek bere mai inguruan bildu zeratelako. Jauna, ni ez naiz inor zun ere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak garbi gaitzala geure grina txarretatik eta bete ditzala gure asmo zuzenak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ohar bat, sakristian ditugu urte osoko evangelio buruzko komentarioak eta bere evangelioa ere bai. Euskeraz eta erderaz. Bere salneurria dute bakoitzak 5 euro. Eta apaizaren bedenkapen nagusi hartu horretik, eman dezazkion eskerrak jainkoari abezua, bai eskerrak eman. Bai eskerrak eman, zer olorreta, eskerrak eman, jainkoari, guztietan digota, honegin guri. Eskerrak eman, zer olorreta, eskerrak jainkoari, mendere mendetan. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak